Bueno, gaur izan dugu organoko bosgarren bilera, eta bueno, ba, tamalez, berriro ere, ez dugu guk nahi genuen edukiekin, ez gara eduki hoiekin atera, bueno, proposamen bat egin digute, guztiz ez nahikoa dena, ez da nahikoa guk ditugun aldarrikapenentzat, eta bueno, ba, orain momentu honetan batzartu gara, eta bueno, ba, bote pronto egia da proposamena ez dela gustokoa, erabat ekonomizista dela, ez dutela inolako konpromiso pedagogikorik 0-3arekiko, eta horrela islatzen da beraien proposamenean, ez diotelako baliorik ematen gure ratio eskakizunari. Orduan pixkat, ildo horretan, ba, guk gure balorazio egingo dugu, gure lana, eta gure erabakiak hartuko ditugu.